Zenbakien deskonposaketan oinarritutako algoritmoarekin egingo dugu batuketa. Modu honetan, zenbakiak ez dira ikusten 2, 4 eta 5 zifrak balira bezala, baizik eta 200, 40 eta 5 zenbakia daukagula ulertzen da, eta 300, 70 eta 2. Orduan, batuketa egiteko hasi daiteke edo zintokitatik batzen. Batekoak batzen, 10ekoak edo 100ekoak. 100ekoekin hasiko naiz ni. Orduan, ikusiko nuke nik hemen 200 gehi 300 daukadala eta 500 idatzeko nuke. Gero, 40 eta 70 batuko nituzke, 110-eko emaitza lortuz, eta azkenik 5 gehi 2 7ko emaitza lortuko nuke. Batuketa bukatuko da, azpian geratu zaigun batuketa, zenbaki hauen batuketa eginez. Eta hemen, bueno, buruz egiteko nahiko erresa denez, geratuko litzake 600 eta 17.